Einaute Lorrieta Arratsaldeon. Arratsaldeon. Hau zen lujo da. Einaute Lorrieta eta Kika Munarriz. No? Ondo? Alde batetik disko eder bat eta bestetik liburu eder bat. Sortzelan bikainez gozatu behar dugu. Irteera argiak disko berriarekin zatoz. Bai. Ja, agostuen hasi eta ibili gara buruelari hor grabaketa eta zer guztizetan. Azkenengo 2 urteetako lana biltzen dugu eta egizan oso gustora nago, bai. Bakarlari moduen kaleratzen zuen, 2. diskoa esan da, tartien bestelako, esperientzia batzuk izan dituzun arren, Arizko boskote horrekin, ez da? Baina Deserriko kantak, 2013 bai. Bakarlari moduen kaleratuta, irtera argiak honekin zatoz 2019. Bai, nik igual denporigaz edo perspektibarekin begiratuta, esango nuke Deserriko kantetan baneukala olako obsesio bat desera ikitzearekin. Behar badaken zazpirekin hainbeste urte ibili ostean eta behar nuen. Ez dakit momentu hortan kontziente nintzen, Baina iruditzen zait, orain atzera begiratuta, baneukala obsesio hori, desera ikitzearena, motxila batzuk kendu eta iruditzen zait Arianekin, soka boskotearekin, kabestrirekin egin nuen proiektu horretan, pixkat bilustasun hortatik sortzen eta bilustasun hori bizitzen ibili nintzela, ez da? Eta esperientzia guzti horrek hartu eta orain dekotzen sensazioa eraikuntzan natorrela. Eta ezin izango nintzela puntu hontara iritsi, ez banintza pasatu aurreko esperientzia guztietatik. Zalantza horrek, igual momentu hau da gainera galdetzeko hau. 2013an ez dakit gertutasunetik, tapurtxu bete lagun moduen bebai eta errespeto apur batetik bebai, Ken Zazpi eta gero kaleratzen zen duen lehenengo disko horretan, min bat egongo zan, segurazki orain, 6 urtera erantzuteko errazagoa da galdera hori bebai. Bai, nik uste dut niretzako oso garai potentea izan zela, ez? Etapa bat itxi. Bai, eta beste bat ireki, ez? Horrek sortzen daben bilur eta incertidumbre guzti horregaz, ez? Taldi berien obsesio bat zozer ezberdin egiteko. Zer, nik Ken Zazpirekin ere kantua konposatzen ditun, egia da beste taldekidek ere egiten zutela, baina bai sentitzen nuen bereizteko behar bat bezala, ez da? Edo baneukan pixu hori. Azten gu ez da inaut? Bai, orain askoz libre hau sentitzen az. Azten gu ez, bakoitzak aldauen moduen bebai, eta sortzaile batek, segurazki, azkenin urtik elikatzen zarete bebai. Danatik eta barne askuntza horrek be elikatzen du zuen obra. Nire kasuen behintzet, oso garbi daukat behar ditu dela erronka horiek. Etzako Deserriko kantak bera erronka handi bat zan, ez? Ken Zazpitik bereizi, beste bide batzutatik sortu. Oso ezberdin. Oso ezberdin, eta kontrolatzen ez nituen moduetan, bakarrik sortzeak bere gauza bat aktuala ere, bai. Guztiaren aria izango litzatekeena, zeurea botxa. Bai. Azkanin oso ezberdin egin arren gauzek, bai. Oso zeu zaralako beti, leku danatan. Irtera argiak hau oso ezberdina da Deserriko kantatatik, baina oso zeu zara be bai. Bai, segurazki garai bakoitzean nire momentu vital horrekin bat egiten da, ez? Eta orain behar bada, batzutan kostatzen ni adibidez, iruditzen zain nire ahotsa, zaiatu naizela azkenengo urteetan zentroan jartzen, ez? Eta Arianekin adibidez, soka boskotearekin, espazio berriak eskaintzen zizkidan, ez? Eta iruditzen zait, bizitzan azkenean ez behar edo susteko egoera baten aurrean gaudenean edo momentuan igual egoera horrek blokeatu zaitzake edo bildurtu zaitzake, ez? Bilatu behar dituzulako beste helduleku batzuk. Baina horri aurre egiten diozunan, gero esatezu, nola egin diondik aurre, ez? Nola atera dute indar hori edo ausardi hori momentu batzutan, ez? Eta niri uste dut artistikoki sortzaile bezala asko gustatzen zaite egoera horietan egotea, edo nire burua egoera horietan jartzea, errekurso berrietara egin behar dudalako bidea, eta hori zait hasi egiten naizela sortzaile bezala.
behar dana, ez da aurrera jarraitzeko segurazki. Esan dugu etapa bat izten da, taldearekin elektrikoen eta oso babestuta, Deserriko kantak talde barriarekin zuzenekuetan eta bar. Gero esan didazu, arizko boskotearekin ibili zinenien, batez beha hotxari protagonismo, zeure bururi reto barrez jartzen, ez da? Zaten zenidan gainera, holtza gainien oso babesgabe sentitzen zarala, zentzu horretan asko entzuten zenuela zeure abotxa bebai, orduan kantatzen ikasi bebai, berrikasi, edo behintzet zeure ahotsa entzuten ohitu, eta orain urrengo pausue, esan duguna, irtera argiak, deseraikitakotik eraikitzen barriro, argirantz, ze disko ederra, dan, Eñaut. Uztot, kontzeptu egaz oso gustora nau, ez? Ze, bueno, irtera argiak badira, ez? Gela guztietan ikusten ditugun, zera, ez? Larrialdi baten aurrean bidea markatzen diguten simboloiek, ez da? Beti hor daudenak, baina soilik egoera konkretu horietan hartzen dute bapatean garrantzia edo gehiago fijatzen gara egoera horietan, ezta? Talde berean bidea markatzen digute egoera larri batetik ateratzeko. Eta iruditzen zait ondo biltzen duela diskoaren arima. Badago diskontan gaiak aurrez aurre abordatzeko nahi bat, mingarriak izan da ere, baina aldi berean ez hor gelditzekoa, ez? Badago nahi bat hortik pasa eta aurrera begiratzekoa, argirantz egitekoa, ez? Ez du min ematen diskonek, aurrekuek tarteka bai, Behar bada bai. Diskonek ez du minik emoten. Diskonekin burua bebai, letrekin gozatu dut, zeure letrak, zeure musika, eta ze lujozko letragile bebai, Uxue Alberdiren bi kanta, Atxagaren letrekin kantu bat, eta Otamendi tartien. Bai, eta Sarri India, ez? Eta Sarri, noski. Bai, niretzako lujua, eta nik uste dut jende honek asko aberazten du nire lana, nire diskoa. Eta aldi berean pistak ematen dizkidate, ez? Nola idatzi. Asko gustatzen zait, ze diskontan badago nahi bat musikalki eta artistikoki emozioetara hurbiltzeko ez dramatik eta ez euforiatik, beste nonbaitetik. Bilaketa hori dago disko guztian zehar, ez dago, nire azkenen urtetan hortan ari naiz, ez da. Eta eruditzen zait idazle hauek badaukatela hortik, edo ni behintzat ikusten diet, sintonia bat dago, ez? Beraien testuak eta nire intentzioa. Iradokitzailea da be, bai. Zata betarako, kentzazpin sasoien eta, kantu bat hasi, gauza gertatzen ziren, amaitu be bai, gauza asko kontatzen dira kantuen bitartez, gero izan zara be bai, sarri musikatuzu betidanik be bai, eta poemak musikatzen eta, baina badau diskonetan, zehazki eta implizitutik kontatu barik igual gauzek iradokitzeko atezabal hauek bilatu be bai, letran aldetik. Niretzako oso interesanti izen da, eta beti ez da lortzen, baina esaten dozunek, erakusten dozunen ainako pisu eukitie esaten ez dozunek edo erakusten ez dozun horrek, ez? Hori lortzen da nien kantu batien ikaragarri iruditzea. Eta egitze da kantuek oso jantzike dauzela, azkenien kriston musikarizeka zinguratu naz, eta... Ikaragarria. Bai, oso jantzike dauz. Baina ni jarraitzen dut entzuten kantu guztizetan norbait gitarra batekin abesti hori kantatzen, ezta? Eta hori piloa guztetan ez. Titularrak irakurri ditugunak, zure disko kaleratuta, nire diskorik intimoena da. Ados egongo zara. Bai. Esango neuke lehen Deserriko kantak aipatu dugu, ez? Eta batetik esango neuke hondik behitute Deserriaren gaia oso gai potentea da. Esango neuke artistikoki oso interesantea dela. Baina, iruditzen zait, lehen aipatu dugu zen hainbete arrazoi gaitik, ematen zidala babes bat, horren atzean eskutatzeko. Deserria gaia berak, ez? Iruditzen zaite diskontan hori bizkat-puskatu dela, ez? Eta hitz egiten dut azkenen urtetan gertatutako ez, edo gertatutakoek sortu dizkidaten emozio ez, ezta? Eta zentzu hortan, iruditzen zait badala nire diskorik personalena. Bestalde iruditzen zait, batzutan galdetu izan didate, ez? Nola Deserria baizen gai politiko bat. Eta kasu honetan ez deten jo bizkat gai existentzialagoetara, ezta?
Esango nuke baietz, baina aldi berean, iruditzen zait, eta hortaz azkenengo urtetan konturatu naiz, ez? Lehenago politikotzat ez neuzkan hainbat gai, maitasuna, kasu edo heriotza edo oso gai politikoak direla. Eta gai horiek abordatzerakoan perspektiba hori klaro izateak oso interesante iruditzen zait. Eta iruditzen zait lortu dudala kantu horietan, ez dakit, zehozer interesgarri egiten zaidana, ez da? Zer hau, gainera, kantuen zabaltasun hori eta artearen bitartez eta sortzelaren bitartez lortzen dana, ez da? Benedetin Sarrin letra bat hartzen zu, deserriari buruz dabilena, baina gero entzunde, eta zuk zuzenekuetan esaten zenun bebai, bakotxak izango du bere deserri pertsonala bebai. Herri bati buruz eta diren letrak ze ondo egokitzen die norbere beldur eta norbere dramei eta alderantziz, ez da? Esaten gabiltzena, txikitik hasita ze estrapolazio egin daitekeen bebai bizitzen ari garen egoeriri buruz eta bar, oso presente dauzuna beti zure letretan eta zure musikan. Bai, ni horreitik behar bada jotzen dut beti olako idazlengana, eta Sarrirekin badaukator kantatzen hasi nintzenetik dator nerekin, ez da batetik suposatzen dut bere letren atzeko musika hori nire dara eta nire galbaetik pasata badakidalako irakurtzen edo. Eta bestetik iruditzen zait idazteko daukan humanidade horrekin eta oso norberarenak sentitzen diala. Nire gainera letra hauekin eta bai Jose Luis Otamendinarekin eta ere bai, edo Uxuen letrekin ez. Gertatzen zait, segun ze momentutan entzuten ditudan, leku ezberdinetara eramaten nautela, ez da? Eta momentu batean ikutzen naute eta emozionatzen naute nunbait, gertakizun baten harira, baina batean handik denbora batera beste nunbait ikutzen didate, eta nik kantatzen ditudan kantua dira, eta oso barrenatuta dauzkadanak, ez? Iruditzen zaitek ez duen doaidun jendea dela, ez? Gertatu zaite entzunaldiak egin ala irabazten duan diskoa, zalantzabarik, irtera argiak, eta entzuten nuen ala, neuribe barruen bombila barriak pizten dizkidanak. Zer gustatzen zaizkit kantu horiek gainera. Badakidalako gero ja bidelagun izango diela luzerako bebai, eta entzunaldi bakotxien ziozer gertatuko dela. Esan dugu, diskorik pertsonalena horrekin ados egongo gara, eta gero esan dizut titular bat, enauela ados bape horrekin, baina azalpena dauka. Simpletasunera jo dugu, edo kantu ez dakit zehazki zelan zen kantu simpleak ez dugu esango. Instrumentazio hori ikusten gabiltz, aurreko diskoko hariko irudiak dira, baina ze musikoz inguratu zaran, ze instrumentazio kantak, ze lan egin duzuen musikari dagokionez, eta horra esan zut, enauela bape ados, simpli dela hau dana. Lan asko dago honen atzean eta buelta asko eman dizkiot prozesuaren parte bakoitzari eta kantu pila gelditu dira atzean. Bakarkako sorkuntza izan da lehenengo partean. Eta behar bada hor bai ukin dut obsesio bat kantoren esentziarekin. Joan naiz, saiatu naiz urruntzen konstruktuetatik. Alegin berezi bat eskatzen bazidan kantu batek eraikuntzan, esan nahi dut, sorkuntza zera hortan, baztertu egiten dut. Beti gelditu zaizkit azkenean, hasita buka, koherentzia batean, logika batean sentitzen dituen kantu horiekin. Horiekin joan naiz estudiora, ezta? Eta gero, egia da, grabaketa estudioan gertatu da sorkuntza kolektiboa edo. Disko hau litzateke berdina izango, Maiteren biola eta biolin gabe, Rubenen gitarra gabe, edo Fernando Neiraren baxuak, edo Ruben Caballeroren gitarrak, ezta? Nik uste dut, edo Borja Barruetaren bateriak gaita ere. Musikari horiek iruditzen zaitenak argirantz eraman dutela diskoa, oso ondo ulertu dutela zer nahi nuen, sintonia bat egon da beraien artean, ikaragarria izan da bizitzea zuzenean. Grabaketaren lehengo egunetan, juntatu ginen lehengoz denok batera, eta nik uste dut bertan jarri genituela diskoaren oinarriak, kantuak jo eta jo genituen denok batera. Eta ikaragarria zen, sortzen ziren momentu horiek, Rubenen gitarrak eta Maiteren biolinen arteko elkarrizketa horiek, eta lehengo aldiz jotzen zuten. Ritzarregi soinu teknikari bebai, ez da zuzenien grabatuta, baina zuzeneko esentzia hori, ez da, zuzenien grabatutako kantuen moduen ekartzie, komila hartien nagusi hona zara,
Sartu estudioan da usten diezu eurei nahi duten egiten, gero azkenien, dute lorrieta sinatzen dituzu diskuek bai, eta hor, segurazki zeure gustoko izan behar da dana. Jo, bukatzen dut neka-neka inda. Egia da, oso exigentea izan da, batez ere disko hau. Horri iruditzu batzuk ikusten babeltz, abuztu izan zen, ezta? Abuztu, bero ikaragarria. Nire lana zan, estudiora manituen kantu horien esentzia hori zaintzea, ze oso musikari kreatiboak ziren, bakoitzak gauza pila bat aportatzen zituzten, baina gero oso irekita gotea, beraiek ekartzen zituzten ideia horietara, ezta? Eta pixkat, nire lana gehiago zan, guztiari interesgarria iruditzen zitzaigun bide batetik dena hortik bideratzea, ezta? Baina, iruditzait, errez jarri didatela, oso eskuzabalak izan direla, beraz, lan exigentea izan da, baina ikaragarri ederra izan da. Zuzenekuetan, diskoa aurkeztu eta berehala, Basteron Andoainen hasi zenuen bira, Arriagan, beti esaten zuen bai, zuretzat Arriagako etxien jokatzi edala eta portxuet urduri jartzen zarala horbe bai, ederto joan da, urrengo geltokia Victoria Eugenia ederrien izango da, zuzenekuetan, ederto arrakastatxu onelako musikoekaz eta onelako abeslariarekin, jendie badau gogoz, zeu zuzenin ikusteko bai. Nik alan jasotzen dut, Moldatzen zara ondo zuzenien, inaut. Bai, gainera, iruditzai disko hau, iruditzai disko zintzo bat dela. Eta badagoela grabaketa momentuan ere, nahasketetan eta ez du gehiegi editatu, bastante mantentzen saiatu gara naturaltasun hori. Eta horrek asko erresten du gero zuzenekora joateko bide hori, ezta? Iruditzai badala zuzenean jotzeko eta disfrutatzeko disko bat. Eta bai, Andoainen areto bete izan gendu lehenengo kontzertua beti izaten da pixkat, ez? Ze gauza batzuk ensaiatu garren, zuzenean dauzkazu sensazio horiek ezin dira lokalean, ezin dira bizi, ezta? Edo aurrikusi behintzat, ezta? Eta oso sensazio honagaz amaitu neban. Erantzunkizun hori gainera, segurazki zeurie be bai? Bai. Ondo pasatzezu, zuzenekoetan? Bai, lortzen dut ondo pasatzie. Gero oso urdurito oso izile eta oso... Izakeraz bastante... Ikaratxu bezalako? Hemen ikaratu zara geugaz? Bai. Telebiztabe pizkat zertzen. Gugaz ez ikaratu. Zuk errezi ipitxestazu gauzek egitea. Baina, igual izakeraz banaz oso kontroladori edo, ezta? Jendaurrien esposizio hori oso... Bai, oso exigentiena, neure buruegaz. Eta horrek asko laguntzea oste, lanerako eta sortzerako garaizen, baina gero beste faktura batzuk ebadekoz, ez? Oso guztizien moduen. Baina zuzenekoan, ez dakit, bada nire habitat natural bat, sentitzen dut, ez dakit, espandidu ikena zela, gustora sentitzen az, egize da zuzeneko guztizek ez dila bardinek, eta zuzeneko baten barruan dauzela igual momentu batzuk, irtera argiak ikusi eta igual korrik aterako nintzatekena, ezta? Baina horiek ere gainditzak badauka, zuzenekoan parte da, ezta? Eta oso gustora sentitzen naiz, bai. Bideoklipa ikusten gabiltza, bai? Berroten gabiltzen bitartien, zaintzen zu? Azken alizen badaukazu lagun ona, Lander Garro nelako gauzak egiten zegoen, ezta? Bai, Landerren iruditzen zait bideoklipa oso ona dela. Nahi neban lan artistiko bat, bai. Bai. Eta, iruditzen zaite lan oso nahi indula. Eta gero aipatu nahiko nuke baita ere Eider Corral. Lehenengo aldiz, pizkate diskoaren diseinu guztiak, karteletik hasi, azala eta argazkiak, Landerrekin ere koordinatuta eta lehenengo aldiz egin dut lan, olako figura batekin, eta Eiderrekin lan egitea izan da gozada bat. Sasoi barriak begietatik besartzen da musika, Bai, nik uste du baietz. Eta bai, behar bada, ez dakit, beti iristen naiz bideoklipetara edo azalera neka-neka inda, grabaketa prozesu baten ostean, Eta oingoan, denbora daramat guzti hau lantzen eta pizkat gauza guzti horiek pizkat denborarekin edo lehenago lantzen joan naiz, ezta? Eta oinartez bezala gozatu ditut. Edo badakizu datorrena da beste pasentzi bategaz da. Hori behizingo da. Bai, urtiek balde estoi, ez? Hori beba da. Hau etzait gustatzen gaztetan, punkiak ginen, baina gero bago ez geube domaten geure burue.
gauz askotan. Halan da. Bai, gure urruko gomidatuak badaki hori neuri buruz be bai. Bago ez, badaki egin behar duguna orduen egin. Bai. 37 minutuko diskoa da. Bai. Oso ondo entzuten da, dinot. 37 hasi eta maitxu harin, pare bat buelta eman dizkionik Euskal Herria zeharkatzen be bai. Oso, nahi dut esan neurriz be oso ondo dau. Hau dana bezala amaitu dan, ezta? Tarte hartu behar dalako disko bat entzuteko be bai. Kantuen sasoi honetan, oso ondo lotute datorren disko be bai. Bai, ez dakit garai hauetako disko bat da zentzurtan, ez dakit nik termometroa aspaldi honetan hortan pixkate daukat oso ajustatuta behar bada, baina bada diskoaren atal bakoitza pila bat mimatuta eta zainduta dago, soinua, ordena, ez? Aritzek estudioan ere esaten jo, nork entzuten du gaur egun, ez? Disko bat osorik ordenarekin eta hori hortaz ere hitz egiten gendun, ez? Baina hala ere, iruditzen zaigun, obra oso bezala, bai lehen aipatutako irudialdetik, azala, soinua, ordena, bai dago dena landuta garai batean egiten zen bezala, eta oraindik nik, ustot bere balioa daukala horrek, ez dakit etorkizunak non jarriko duen guzti hori, ez? Baina niri asko gustatzen zait gauza. Oraindik era klasiko horretan diskoren bat entzuteko tarte hartzen dugunok be zenbat gozatzen duen. Zaldia eta Belañoarekin, hasten da zeure kantu horrekin, Inesa Gaxen, Uxu Alberdiren letrak, musika zeurie, kantu berezienetako bat, segurazki, diskuen be bai, historia bat kontatu? Bai, kronika bat, ez da. Inesa Gaxen benetako personaia bat izan zen. Bastidan, jaio zen, Baxe Nafarroan. Eta, Hendaian uste dute bizi izan zala garai batean, eta, Inkisizioaren garaian juzgatu zuten Bordelen, kartzelan egon zanan. Handik ihes egin zuen hegoaldera, Irunen bizi izan zen, urte batzutan, gero Hondarribira etorri, eta Hondarribian berriro ere zorgin izateaz akusatu eta eraman zuten Logroñoko epaitegira. Inkisizioak absolutu egin zuen, hala ere Hondarribiko herriak edo herritar batzu bintzat ez zioten barkatu, jasartzen jarraitu zuten. Eta azkenean, desagertu egin zen, lurrundu egin zen, eta iruditzen zait Usuek oso ondo asmatzen duela, ez? Bera, eta garai hartan jasarri ziren emakumetaz ari da, baina nork ez du egiten irakurketa gaur egunera ekarri, eta iruditzen zait badagoela hor sakoneko mezu bat, ez da. Hori da, emakume izatearen ondorioz jasan beharko guztiak be bai. Eguzki argitan, iruditzen zait oso pari ederra dela, Usuek egin dizuna zeuri be bai, Ariak, Joseba Serron handia, esaten gabiltzena, iradokitzen zema gauza esaten diren kantu honetan. Bai, gainera, Ariak bada, Arian proiektuan zuzenean jotzen nuen, eta bada pixkat Aria, ez? Aurreko lanekin Ari bezala, ez? Esperantzarako edo ez, zalantza geratu zait? Iruditzen zait, ona dala, esango dut, bizitzan badauzkagu, ez? Hainbat helduleku edo, ez? Momentu batean heldulekua izan daiteke gero, ez? Azten usten ez dizun soka hori, ez? Eta konturatzen zarenean ez dagoela sokarik, norbera jartzen dizkiola azkenean, ez? Hori bada lehenengo pausua, askeago izateko, ez? Iruditzen zait, prozesu hori ez dela inoiz bukatzen, ez da? Ni bintzat Arian kantu hori, Ariak horrela ulertzen dut, ez? Adibidez orain konturatzen naiz, zenbat Ari neuzkan deserriko kantetan, eta batzuk askatu ditut, edo zeudenaz konturatu naiz. Segurazki emeti denbora batera konturatuko naiz, hori da, ez, bizitza, ez. Ariketa hori esan duguna, deserriko kantetan herriari buruzari gara eta norbera oso identifikatuta sentitzen da norbere kontuekin, eta honelako kantuak, ez da? Ariak igual pertsonalagok eman dezaketenak, baina herri baten metafora izan daitekena. Une batez, ze politxe mesedez, ez beharra, Bernardo Atxagaren letrak, irtera argiak, zema ustetzen zaidan eta larburuan koruak egiten eta biolina joten eta maite mundiala da, ez dago ezer, Otamendi ze kantu ederra eta ur gainean amaitzeko eta diskoa borobiltzeko. Ze disko ederra inzun, einaut, gustora geratuko zinen, seguru, honelako lan bat atarata. Honen atzetik ibili zara? Bai, egiz esan oso gustora gelitu nintzen. Ez nekizen, jendeak orokorrean zelan hartuko zuen, ez? Hor, badaude apustu batzuk, nik adibidez lehen aipatu dugu Nerea Ahotsa, ez? Eta Nerea Ahotsak badauka doai bat,
tono agudotara igotzen naizenean, badauka indarra, badauka emozioa, eta batzuetan norbere doai horiek mugatzeko aukera egiten duzunean, beste bide batzuk jorratu nahi dituzulako, bertigo pixkat ematen du, ez? Baina, iruditzen zait hor asmatu dudala, ze iruditzen zait deskurritu ditudala beste nire hotxaren beste matiz batzuk, beste bide batzuk, eta bai, gustura gelditu naiz apustu horrekin, tono bajuagoak, ambiente ilunagoak daude, baina aldi berean melodiak ere argirantza egiten dutela iruditzen zait. Lan bat egin dut adibidez, gitarrarekin, afinazio ezberdinak, afinazio kristalinoagoak lortu ditut. Pizkatere, nik uste dut argia eta ilunaren arteko oreka bat dagoela. Bai. Beti ere, ez dakit, errealitatea alik eta matiz gehienaz hartzeko helburuarekin behar bada. Baina, bai, oso gustora gelditu naiz. Zelan egin duzuen, musikariak bikain daude, musika arregloiek bikain daude, eta esan dako letrako rasten eta gauza gitxigaz, gauza asko esateko alegin hori be, ederra izan da. Kantuak entzuten ditugun bakotxien, esan dako beste zeozer sortzen dalako barruen. Amaitu dugunez, lotxatu ingo zaitxut, amaitu dugunez. Nebre kantante favorito ez dara. Favorito nataiko, Bueno, lortu zu. Eta, 15-16 urte, dakote zenetik, Dabitu 43 ditut, bide lagun izan zaitut. Zeure kantakaz, Einaute Lorrieta, Eskerrik asko. eta jende askorengat lortu zueri, eta eskerrik asko, zure musika gaitxik, asko betetzen gaitxulako. Eskerrik asko, asko postenaz, holan sentidu duzulako, eta holan izendalako, eta asko eskertzen zut esati. Einaute Lorrieta, eskerrik asko, ze placer. Eskerrik asko.